Eta bia jota suediak sube tenetean gauza gorengo zbenetan parean ditugun lehendabiziko kilometro erdia osatzen bide horretan bai anuetarrak eta baita indarrak ere sonean gertu gorentxe bosteun metroa gaindituta amaio urlurua bere urtxe jada bosteun metroa gaindituta esabeza iru kilometro de bidea osatzen ja iru kilometro de bidea osatzea dela horren gozbentzak gauza zbenetan parean alda indarren atletik sonean muñoz triatu garria hartun kolorean eta anuetan metetik amaio urlurua da Hemen dut gortxaz, kertzen eta berrogita mantezuetan sartzen. Bien bitartean zartu bat gehiago. Eta sonia dutazko, eskateko. Eta sonia dutazko, eta lan beretan, zikaren egiten erie. Inurako, txikitu da bianetat. Eta azken berrogita mantezuetan sartzen, azken pedan golpean. Sonia dutazko, eta azken pedan golpean. Eta gaur daia ere, hasi, eta lanean gogoratu biluran, maitane Holanda tolosako bat, tolosan. Arraunean, aritzaten deska, ari dela, ere herriaren izenea eta beste aldean berriz, anuetan, naroak urkola. Eta gogoratu baita ez, zazpiron da berroa metroko bat, zazpiron da berroa eta metroko distantzia egin behar dut gara, hemen, ikero apan da baino, errometroaren gainean, horrein ja, berrogeita mar metro osatuak iruran, anotan ezakituen. Horrein txe bosteun da, berrogeita mar metro amaiera lako, hemen txe, nano, aurko lan, hemen bete beharan, gauratu, eh? Biziketako lan amaiketa, hausen da, segurtuzko, jarri hori, jarri hori, Adi korrikalariak, azken berrogeita mar metroa. Eta gara jukatzen, Aitane Olano, Naro Gasa, Irura gara, Adi Obein metro. Hamar, hamar, bederatzi, zei, ja! Azita ganean, gogoratu naroa, Gasa, gorozatuko lan aritzen dut eta Obein itzuliko, ibibidea osatu dut, dut egin ditu dut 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 Eta adin, anu alasa irura erranari, azpen buelta, besterik eta elaboretan horretxe, emberetzi, animatu beraz, azpene baitzurian, naro alasa, eta ritua magorpita gainera, bat gehiago ratazio hori dira, gari, horretxe, neska, gara, bukatzen, naro alasa, goi horrena, kia! Kristo beraz, irurako eginiko lana, amabi minutu eta amabost segundu behar izan dituzte, horretxe, leire labata, Ondoren, mila metroko lanean, arraunean, ergometroan, inguaren aldek ikinen aizkurua, orain arte tolosan arraunean erritu, eta batoren demoratian, horio gotaldean erritu gurena, eta bere parean, bere tamaina aizkurua tolatu gozu, bera lulua da, trintxerpen orten esatu dugun bezala, jae, bigarren mailatik, metabiziko mailatako, iguena lortu zuen, arraunari, kiek ere, bizikletalariak, bitxikitulariak, jatun bete-betean, Batxe, kilometro eta berreo dan metroko lan, osatu dut, nola dira, gozak iruratzen juren. Kilometro, batxe, osatu dut, kilometro eta egun metro, eta izan dira, nahi, honezkero, batxo, garrate, metro peskaz, geratzen bezkioki, berroen erizango dira, eta bost minuto eta berroi segundoko lana dara matenean, batxe, astu dut jara, azken pedal golpeak ematen, ea jendearen animo hori, batxe, bentzat, anuetan, berroa ditu, Lau kilometro jardunen aurkitzen ari da, eta azken un metro apatxe atiro zentzatzen dira nuruega, presa horrenako, eta aukin mango diurele, bazken, eta azorte apatxe atiro zentzatzen dira, lau kilometro, bos minutu, eta berrogeita amazazki,
su segundo golana Patxi Azpilotza. Eta Patxo Larrategi ere azken 5 metroak besterik ez dizkio geratzen, beraz gure aizpurua ere prest izan badira errometroaren gainean, estu eta hemen izerdi patxetan ari da Patxo Larrarte, oso kanapen gogorra da gama gainera, azu. Azken 1 metroak ja, beraz, segundu batzutako kontu izan da gure aizpurua adi, azken 40 metroak, 4, 3, 2, ja! Bukatu ditu lanak, Patxo Larrarte hartu arnasa egindako lana ez baita makala izan ikotik ikera ere. Eta gure nahi zura esan bezala urten Orion arituko den arraunlaria, iurako arraunlaria, ari da, bere lehen paladak, bere lehen arraun kolpeak ematen, bekarte nuruak apur bat gehiago darama, eta gogoratu, kilometro beteko, 1000 metrotako lana osatu beharko dutela, bide mutile, duren nola ikonzeko duak. Berehala, lanerkiak osatuak izango ditu, bineat, luluga gara gainditu du horrentxe, 180 metro geratzen dizkio, 1000 metro horiek osatzeko, eta lehen aipatu dugu, nesken lehman, nesken lehian, gauzak estu izan direla, 12 segundoko aldea egon dela, irugarren zuten, 12 segundotako alde txiki hori, beti eko, irugarren aurkako den honetan, azken 60 metroak, azken kataletan, azken txartan sartuta, bineat, luluga gara berehala emango durelegoa, honko esmolari, azken 90 metroak, azken 90 metroak, peinak, enuruan, eta azken paparatxoak, eta berehala, zogortxe, erbelegoa, deguratzen minutu, eta 12 segundo. Eurareko batik, baute, kapuzkoa garrunean, azken 20 metroetan, horretxe, sartzeko da, zuen aizkuroa, baina gorretu. Biko eta dira beraz, lantari, buretaka, Juanko Esnaola, horretarak, Eta, horretxe, lehenengo tira nendio, Reinhard Sainz, irudarrak, gogatu, neskak, aurretik. Bizitzen, erin ba, bizitzen, Juanjo Esnaola, garaik txapeldun ondien modura, azken itzulia sartuko da horretxe, Juanjo Esnaola, no eta rentak, garaipen amango duen, azken itzulio dio saten, erdean etxaloak, beraren tak, eta erringo bizi-bizian, lanak gotor erakustaldi hemen eta maite, nortxe, Juanjo Esnaola, hortxe! 15 minutu, 15 segundo, ano eta rentak denbora. Bost bueltas bat da, bost buelta bakarik erantzen zio Peñat Sainz Ibaña, Juanjoan. Azkeneko buelta horantzen Peñat Sainz Irugarra dintzat. Gaurko triatloi honi, bierrien arteko triatloi honi bukera emateko azken erroak ja egiten. Eta bukatu du kronoa horantzen, zeman horain duten. 16 minutu eta 24 segundu, minutu eta... Nu matematikak gau txaren ez? Minutu eta 19 segundutako aldea, beraz, anoetarrek atera diotena, 13 segundu kenduta, minutu eta 6 segunduren aldearekin, beraz, orokorrean, minutu eta 6 segunduren aldearekin, anoeta irabazle gaurko irurako plazako triatloi honetan.